Hola, soy Unai de la Torre, soy investigador postdoctoral en el Departamento de Ingeniería Química. My name is Audrey Chatin. I am a postdoctoral researcher working on the atmosphere of planets. Mi nombre es Eva Sánchez, soy una investigadora postdoctoral Marie Curie. Mi nombre es Leo Arellano, soy doctora en Ciencias Químicas y pertenezco al grupo Responsive Polymer Therapeutic Group. Euskal Herriko Unibertsitateak aurten ere ikertzaileen Europako gauan parte hartuko du. Europan ospatzen den zientzia divulgaziorako ekimen nagusienetariko bat. Ekimen honen helburu nagusia ikertzailearen figura gizarteari herritarrei gerturatzea izango da, beraien zereginak eta gizartearengan duten onurak ezagutaraziz. Gainera, ikasleen artean ikasketa zientifikoen aldeko hautuak sustatzea ere helburu izango da. Ekimenaren jarduera nagusia azoka izango da, eta bertara gerturatzen direnak lehen eskutik zuzenean ezagutu ahal izango dute ikerketa talde desberdinek egiten dituzten proiektuak. Azkenik, gaua bukatzeko, behategi astronomiko batez gozatzeko aukera izango dute Bizkaia aretora gerturatzen direnak. Handik, Almeriako Kalarraltoko behatoki astronomikoarekin konexio bat ezarriko da eta aktibitate hau EHUko zientzia planetarioen ikerlariek gidatua izango da. Ikertzaileen Europako gauan parte hartzera animatzen zaituztegu zientziaz gozatzeko.